Ontzia prest, hasi da hirugarren txanda. Eta laugarren kaletik, azkar aliatu da Castro. Bai, Hondarribiak Eskaban eta alde horretatik bat gehiago jartzeko lan horretan ikusi dugu. Erne aurreneko Ziabogan eta Ontzia oso parekatuta maniobra ona. Hondarribia aurreneko tokian 4:52 Urdaibai 4:40 jarri dute hor, Urdaibai sartu da aurretik, baina Hondarribiak oso denboratik polita egiten nahi dela Hondarribiko taldea ere. Hor dira bigarren Ziabogan, Urdaibai lehenengo tokian, Urdaibai 9 minutu eta 57 segundo. Apurreta zabalago Hondarribiak eta Orio baino itxiak. Bai Hondarribiak eta baita Oriok ere 2 segundora eta hirugarren luzea bukatzen oraintxe. Hirugarren Ziabogan Urdaibai eta Hondarribiaren artean ez talde handirik. Urdaibai lehenengo tokian 15 minutu eta segundo bat. 3 segundo eskasera Hondarribia bigarren. Oriok amore eman duela dirudi 6 segundora Oriotarrak hirugarren. Eta Castrokoak atzerago 12 segundora Castro. Asier Zurinagak. Hortxe txapau. Ikaragarria. Hondarribia izango da. Hondarribiak. Epaiek esango digute, baina Hondarribiak irabazi duela esango nuke. Denbora berean, 20 minutu eta 17 segundo. Hondarribiak itxura batean. Hondarribiak irabazi du gordizko batera. Bigarren Urdaibai. Hirugarren Orio, laugarren Castro, bosgarren Pedreña, 6garren Zarautz. Estropada bikainak ikusi ditugu gaur ere eta zorionak